Bueno, nik uste gogoetarako momentu oso interesgarria dela, gogoetarako momentu guztiak interesgarriak badira ere, ezta? Harin, testuan dagoena hau prestatzeko ez nuen kontuan hartu. Izan ere, testua duela bat urte idatzia da eta arezkero hainbat informazio berri eta gainera beste kontu pozgarria. Euskalgintza oso dinamikoa da, aldaketa gertatzen dira urtez urte eta aurrera pausoak ematen direla formazio maila, prestakuntza maila eta hainbat ikuspuntutik behiratuta. Ez da orduan hor nolabait esateko argituta dago eta nire gaurko balorazioa emango dizuet. Iegaz kaleatu ziren datuak oso erreferentzi interesgarria da, tartean kale neurketarenak eta inkesta soziolinguistikak ematen zitunak. Iñaki Jorrebasok bion uztarketa eta prestatu zuen, eta horien informazio batzu baliako ditut azalpen honetan. Hemen grafiko honetan ikus dezakezue adibidez erabilera motak, hemen goien kale erabilera, gero besteak dira lankidekin, lagunekin, etxean, eta eremu formaletan, tartean udala, banketxea, osasungintza, ezta? Eta gero koloretan dauzkazue autonomia hau, Nafarroa eta iparraldea. Irudi estatikoa da, erabilera mailak nolakoak diren horietako bakoitzean, eta biztan da komunitate honetan askoz, gure erabileraren parametroetan, beti esan da, baina askoz altuagoak direla beste lurraldetan baino, ezta? Eta horren Nafarroa eta iparraldea ozta dabiltzala, modu dinamikoan aztertuta eta kontuan izan 20 urteko denbora tartea hartzen dela kontuan, hor atzera egin duten zonaldeak, lurraldeak, iparraldekoak dira eta horretan erabilera mota guztiak hemen aldatuak daude. Lehen koloreak ziren herrialdeak, hemen koloreak dira erabilera motak. Eta iparraldean erabilera mota guztietan atzera egin dela, Nafarroa garaian aldiz pare batean atzera, eta da kale erabilera eta etxean, hau da eremu pribatuan, eta eremu lankidekin eta hainbat eremu formaletan, aurrerapausoak eta lagunekin parra, ez da, gutxi gora bera. Komunitate honetan, danetan gorantz, baina etxean ia ezerrez. Eta gehien bultzatu den erabilera edo dinamizatu den eremua da lankideekin eta ondoren eremu formalak. Denbora tartea murriztuz eta azken 5 urteko epea bakarrik kontuan hartuz, hor badago beste panorama bat. Iparraldean badaude aurrera pausotxo batzuk, bestetan oraindik ez. Nafarroa garaian distantziak areagotzen dira, batetik bestera ere, eta komunitate honetan atzera pausoak antzematen dira. Hori garrantzitsua. Azken 5 urtean, ez etxean, ez kale erabileran, ez da aurrera pausorik gertatu. Balantzea, azken 25 urteotan gutxora era. Gizarte aldaketa sakona eta baldintza berrietara egokitu beharra egon da, euskalgintzan, euskararen mugimenduan, danean, ezta, eta aldaketa horietan badaude sozialak, teknologikoak, demografikoak, diskurtso mailakoak, aldaketa, hainbat aldaketa, esan genezake. Ez gara horretan murbilduko. Balantze honetan, nolabaiteko reversing language shift ari da gertatzen, hau Fishmanen kontzeptu hau da, galera izugarrez euskan hizkuntza batek, urtez urte, nolabait geldiarazi ditu dinamika horiek, eta kasuren batzutan, neurri batean, irauli egin ditu dinamika horiek.
Beraz badaude aurrera pausoak, mugak muga, eta aldeak alde, segun eskualdetan eta gakoa da interbentzio eraginkorrek emaitzak ekarri dituztela. Nik uste aurreko datuetatik atea beharreko lehenengo ondorioa hori da. Interbentzioa nun, emaitzak han. Adibidez, eremu formaletan, lankidekin edo bankoetxean, ez dakizet, plangintzarik ezean, etzen erabiltzen. Plangintza dagoen neurrian zerbait hasten da erabiltzen. Berriz, interbentzio erresik ez dagoen eremutan, familian, edo kalean, hor, baina, badaude hainbat alde ilun hiru mailatan, maila pertsonalean, lehen patxik aipatu ditu edo gutxik dakitela, egia, gehiago esango nuke, dakiten horietatik gehienok, nitartean, errestasun handiago daukagu erderaz, euskeraz baino. Gero motivazioa, ikusiko dugu horrerago, baina nolako motivazioa beste kontu bada, maila mikrosozialean, harremanago osatzen diren eremu horietan, hau izan liteke adibide bat, hau existitzen da euskeraz, existitzen delako, unibertsitateko euskal adarretan euskeraz irakasten da, eremu formaletan formulazio hori prestatu zelako, eta elkargune hortan euskaraz egitea posible delako, eta maila makroa da gainegiturak, tartean legediak, baina baita ere hizkuntzen inguruko interpretazioak, diskurtsoak, hizkuntzen ingurukoak edo framingiak edo. Eta, gabezia potentea, importantea erabileran dagoena, ezta. Eta esango nuke, azken 40 urteotan indarrean jarri den eredua, komunitate honetan, beste lurraldetako eredua oraindik prekarioagoa da, baina hemengo eredua agortua dagoela. Azken datuek nik esango nuke hori irakusten dutela. Aurrera pauso batzuk, baina honek zapaia du. Eta hortik aurrera joatea baldintza hauetan ezinezkoa dela. Orduan bai biziri gaude, baina ez kementxuta. Norbanako mailaren ezaugarrien inguruan aipatu ditu gaitasun erlatiboaren mugak, gaztelania zerrazago egiten badugu, askotan berez hizkuntza horretara jotzeko joera izango dugu, ez da motivazioa. Eta asko gustatu zitzaidan inoiz ikusi nuen konzeptu bat, izugarrizko motivazio afektiboa dugula, baina ez efektiboa. Bai, denok hizkuntza bihotzean, baina bi puntan. Eta kontua da, gainera, aldekotasun hori nola neurtzen den, ez galdetzea alde zaude, bai, zer da alde izate hori, gero praktikera eraman da, eta orduan hor badago zer ikertu, badago zer landu, eta gainera, motivazio maila hortan badago dimentsio pertsonal bat, oso importantea eta normalean gure planteamendu kulturaletan eta politikoetan, ideologikoetan kontuan hartzen ez duguna, ez da. Horri Manuel Minerrek aipatzen zuen barne bidaia, ez da, barne bidaia. Ni neu zer, eta galdetu beharko genioke geure buruari hizkuntza egoera zailetan zer egiten dugun, nola jokatzen dugun, kikildu egiten ote garen, zergatik, baina horri ez diogu aurre egiten. Egiten duguna da aldarrekapena, kanpora begira, baina gu geu, orduan, gero gizartearen bilakaera demolinguistikoak ez du asko lagundu, hemen daukazue aldekotasuna euskara sustatzeari ingurukoa, ez da, oso formulazio konpromiso gutxikoa, alde zaudela esatea ez da zaila, hala ere hainbat lurraldetan, guztizkoen batez besteko hau da,
erdira edo, baino ez da iristen aldekotasun hori. Eta gara, aldekotasun hori gauzatzerakoan zertan datzan, tela, ez da? Hau erreferentzi objektiboa da, ez da ustea. Jaurlaritzaren zuzenean zerbitzuan, elebidunek zer hizkuntzan hartatuak hobesten duten. Eta Araban, euskara hobesten dute 2%, eta berdin zaie elebidun horiei, 13%. Osea, elebidunen 13% esaten du berdin zaiola. Baina ez, hori Araban, baina Gipuzkoan, berdin zaienak ere gehiago dira euskaren alde egiten dutena baino. Hori kontu objektiboa da, zergatik. Eta hori dago barnebidea hortan. Ze kanpora begira dena euskaraz exigitzea ondo dago, eta barrura begira zer, ezta? Hau zea demografikoa, demografiak ez du laguntzen, ez naiz horretan geldituko. Maila ertainean, mikrosozialean, ze gertatzen da, adibidez, azkeneko kale neurketak eman du hiriburuetan, danetan, beste erderaren presentzia handiagoa dela euskararenoa baino. Oda, gaztelania hegoaldeko hiriburuetan kenduta, beste erderen presentzia handiagoa da euskararena baino. Jode, harrigarria, Eta Donostian bertan ere bai, esango duzu bai, Donostin turistak, Gasteizen, etorkinak, eta Bilbon, bietatik, ezta? Bueno, orduan, danetik gako da, ezta? Hor badaude gako batzuk. Gako bada, kanpotarrak, etorkinak izan, turistak izan, haien artean harreman estuetan daudela, eta euskaldunak erdal gizartean barreiatuta daudela. Ja pasatu nintzela. Bueno, orduan, badaude gabeziak maila hortan, eta maila makrosozialean ere, tartean estatus juridikoa, gizartearen babesa, zer gertatzen da horrekin? Gizartearen babesa transizio garaian erabatekoa zen bezala gaur egun ez da horrela. Eta hor badaude datuak, eta, bueno, orduan, hor alegin bat egin behar da gizartearen babesa berreskuratzeko, bestela edozein hizkuntza politikak sutsuenak indatuta balitzere, zaila du gizartea kontran baldin badauka. Eta hor gaude egoera gazi goxo batean, diagnostiko, profesional batzuk egiten dutena, tailerra formatu asmatu zutenak eta hori, euskaldun askok eta erdaldun gehienek erdararen nagusitasuna barneratuta izatea eta horren aurrean men egitea. Gero badaude beste iritzi batzuk, hildo berekoak, tartean Euskal Herrian euskarasekoa edo Iñaki zearena. Bueno, kontua da, ondorioa, 3 maila horietan hobetu egin behar dela horrela pausoak eman ahal izateko, obvioa, ezta? Obvioa, bai, baina ez. Ezaguna duzue PDCA eredua, hobekuntzarako eredua, planifikatu, egin, martxan jarri, abian jarri, indarrean jarri, ebaluatu, egokitu, doitu, abeziak eta bideratzeko, eta gainera horrela baino ez da posible izango gorantza egitea, ezta? PowerPointak, ez du eskola guntzen, azkar bukatzen ere. Zertatzen da. Beitu Cooperrek, honetaz dakien batek zer esaten zuen. Es raro que la planificación lingüística surta efecto la primera vez que se lleva a cabo. Es posible que a la hora de poner en práctica una decisión, los planificadores deban realizar varias tentativas. Eta horretaz jabetu behar dugu, prozesu bat da. Eta bere alde ilun eta bere alde positiboekin. Bukatzeko zer? Nik garrantzizugarria ematen diot ezagutza soziolinguistikoan sakontzeari.
teorikoan, eta horretaz gutxi dago hemen, ikerkuntza aplikatuan honetaz asko dago, baina sakabanatuta, norbere aldetik, ikerketak eta errepikatzen, han hemenka, diru alferri xautzen, metatze bat lortu gabe, barne bidaia, baina hori ezagutzaren eskutik eta gogoetaren eskutik, estrategiak, bueno, estatua adibidez, nik uste, estatu izateak lagunduko lukela, noski. Beste baldintza batzuk sortzeko aukera emango lukelako. Hala ere, estatuak bakarrik berez ez dakar berme bat. Hori oso garbi eduki behar da. Eta hirugarren puntu bat, eta estaturik lortu bitartean, zer? Geldirik. Bueno, orduan hor, estrategikoki ere badago zer pentsatu, bai estrategia eta taktika. Eta horretaz ere diferentziak egin behar ditugu. Gauza bada, azken helburua lortu beharrekoa, eta beste gauza bada bitartean zer den posible. Zerri heldu behar diogu. Tarteko helburuak jarri. Tartean egon daitezke komunikazio estrategiak, hori marketingen ikuspegitik kudeatzea, eta gero ja management ikuspuntutik, euskalgintza, oroar, ondo kudeatzea, efizientziaren izenean, ezta? Ez bakarrik efikazia, baizik eta dugun baliabide mugatuekin efizienteak izatea, ezta? Eta hori da dena, eskerrik asko.